puntutik ikusi nahi dugu horretan, Garbiñe Biurnekin. Garbiñe, egunon. Egunon. Azteko da behin, zorionak eman behar dizkizut, Juan Luis Ibarrak erretiro hartuko duen honetan, badakigulako behin-behinean behintzat, eta ekainaren 21-tik aurrera ez izango zarela. Erkidegoko auzitegi nagusiko presidente, beraz, azteko da behin zorionak, ez da ondoren hautaketa prozesuan ere parte hartzeko asmorik badukazun? Bueno, hori ikusiko dugu aurrerago, momentuz tokatzen zaidana da Juan Luisen ordez lan egitea, bere postua, baina hori automatikoki gertatzen da, eta beraz ez diot garrantzi handiagorik ematen. Gero ikusiko dugu lan izugarria izango da, lan handia, oso egoera berezian hasi beharko naiz, lan horretan. Epaitegien egoera ez da inolaz ere erosoa, ez da erreza, lan asko pilatu zaigu, lan berri handia sartuko zaigu ere bai, baina lankide askorek laguntzaren bitartez, nik uste eta aurrera aterako garela denok, noski. Ea bat, lan gehiegi izateak ez dizun oztopatzen urrena gurekin egota ere, Gaira etorrita, mando bakarra galtzeak, Sánchezek mando bakarra hori galtzeak alarma egoera bertan bera gelditzen delako, horrek ze ondorio izango luke? Ze aldatuko luke gaurrengo egoerati? Ze erabakitze ahalmen galduko luke? Bueno, legeak ez du mando bakarra terminoa erabiltzen. 1981ko legeak alarma egoerari eta salbuespen eta setio egoerei buruzko legeak bakarrik esaten du zein izango da eskuduntzak edo eskumenak izango dituen agintaria. Orduan izango litzake eskuduntza daukan agintaria hori izango litzake. Zer gertatuko litzakeen hori galdu ezkeo? Printzipioz, erkidego autonomo bakoitzak egingo lukela bere legediak onartzen diena. Baina hipotesi hori, momentuz hipotesia besterik ez da, dagoeneko Sánchezek lortu du, esan duzuen moduan alarma egoeraren luzapena, hori lortuta dauka maiatzaren 24 arte, eta beraz ez dago arazorik. Hala ere, Espainian eta Euskadiko erkidegoan badago legedia, ia orain hartu diren neurri guztiak berberak mantendu ahal izateko edo berriz ahal izateko. Eta ze legea litzateke? Osasun publikoko legea esaterako? Barkatu? Osasun publikoko legea izango litzateke, adibidez, konfinamendu garaian gaude, konfinamendua baimenduko liguke, erkidegotik legeak ez baimentzen du, ordukako irteerak etxetik eta alakoa, konfinamendua orokorrean? Adibidez, Espainiako osasun publikoko legeak, Espainiako osasun publikorako neurri berezietako legeak, Espainiako babes zibil legeak eta Euskadiko larrialdien legeak. Gogora dezagun adibidez, Euskadiko erkidegoak, Eusko Jaurlaritzak, deklaratu zuela martxoak 13an, ostiralean, larrialdi egoera, hain zuzen ere, lege horretan oinarrituta. Ez zituen hartu, hartzitzakeen neurri guztia, baina adibidez konfinamendua deklara zezakeen. Konfinamendu orokorra, lege horrek esaten du konfinamenduk egin daitezkela eta ez du zehazten eta ez du mugatzen. Ez du esaten konfinamendu mugatuak edo murriztuak izan behar dutenik. Beraz, nik uste dut hor bazegoela neurria. Esaten du baita ere, personak urrundu daitezkela. Ez dakit hori nola interpretatu daiteken, baina izan zitzeken nolabait Euskadiko mugak istea edo urruntzea kanpoko persona guztiak egoera honek irauten duen bitartean. Ez dakit, ni ez naiz horretan aditua eta ematen du jende ez aditua ez da urrutitik ere, baina badirudi Espainia osoan eta gure erkidegoan ere legelarien artean badagoela eztabaida eta iritzi guztiak ez direla berberak. Baina nik uste dut bazeudela eta badaudela oraindik neurriak. Ez dut esaten orain arte alarma egoera gaizki deklaratuta zegoenik esaten dut, espada horrelako baimenik diputatuen kongresuaren baimenik lortzen badaudela beste bideak ia neurri berberak ahal izateko. Baina alarma egoera nolabait ere ulertu dugu guztiok, aginte bakarra baimentzen duela, alarma egoerarik ez egoteak derrigor erkidegoen eta Espainiako gobernuaren arteko lankidetza bat ekarriko luke ezinbestean? Bai, eta nik uste baita ere politikoki ikusita alarma egoera bat
horretan ere bai, horren barruan ere bai, lankidetza hori landu egin behar zuela Sánchezek, ez da agintariak, eta badirudi, erkidego gehienek diotenez eta alderdi gehienek diotenez horrelakorik ez da gertatu, ez erkidegoekin, ez da oposizioko alderdiekin. Beraz, hori ere bai faltan bota da alarma egoeran zehar. Eta neurri ekonomiko ez ere hitz egin da, nolabait ere, Ábalos ministroa berari entzun diogulako, ez? Eta Sánchez ere bai, ez? Neurri ekonomiko horiek guztiak, erteak eta indarrean daudena, bertan bera etorreko liratekela, alarma egoera bertan bera geldituko balitz ere. Neurri ekonomikorik hartu liteke, antzekorik alarma egoeran ez egonagatik? Alarma egoerak ez du zerikusik neurri ekonomikoekin. Hori gobernuaren esku dago. Gobernuak erabaki zezaken, langileen estatutua berritzea eta batez ere edo bereziki bere 47. artikulua, baita ere gizarte segurantzaren araudia eta hori egin du, ezta? Erte bereziak nolabait sortu ditu eta baldintza bereziak ere bai langileen alde eta enpresen alde jarri ditu. Hori etzegoen derrigorrez lotuta, etzegokion lotuta derrigorrez alarma egoerari. Alarma egoeraren legeak ez du ezer esaten horri buruz. Eta gobernuak naiz eta alarma egoera bertan bera geratu. Kongresuan diputatuen kongresuak barkatu baimentzen ez duelako luzapen bat, hurrengo minutuan gobernuak eman dezake errege dekretu lege bat neurri berberak hartzen. Beraz, hori aitzaki besterik ez da, nik uste dut nolabait esateko txantai politikoa besterik etzan, eta berriz ere azpimarratzen dut gobernuaren esku dago, esku zegoen, eta esku egongo da beti, horrelako neurri ekonomikoak, hor bai esaten dut, neurri ekonomiko berberak guzti horiek berrestea, baino beste errege dekretu lege arrunta batean alarma egoerari lotu gabe. Argiratu da, Garbiñe Biurrun, eskerrik asko beste bat arte. Zuei eskerrak eta ondo izan, eta zaindu denok. Bai, zainduzuk ere zeure burua eta ingurukoena, Garbiñe. Argiratu da beraz, ez? Alarma egoerak eta dekretu horrek ez du bakarrik ahalbidetuko halako neurri ekonomikoak hartzea beste bide batzuetatik ere.